FM. Ba, izue, ohartzerako berriz hemen. Ongi etorri entzule Berria FM-era, Berria egunkariaren podcast feministara. Bai, nola jartzen du banerretan eta, hau da, nola zen leloa, izena zaparteko lelo hori, kazetaritza feminista, uinetan eta erraietan, olako zerbait. Bai, mo, igual aldrebes, ez? Kazetaritza feminista erraietan eta uinetan, baina, bueno, bai, hoixe. Buf, bueno, asmatu dala uste dut, ez? Enen bilen ainoker eta ez da gutxi, ze gainera behitu. Ez dakit zuri nola gertatzen zaizu, baina nien eiz oitzen, iragarkeiek ikustera oraindik ere, goizean hartzen dut egunkaria, hasten ez horri pasaka, bai. Eta tarteka egiten dut topo alako iragarkia undia arroz eta hori batekin, eta usu erreitan esla Berria FM, bueno, bai, susta. Kriston susta, bai. Bueno, nire ez nahi zoitzen, eta horri hori azkar pasatzen dut, eta gero webunean ere ikusten badut, ba, gauzareta. Gauzareta, bai, bai, bai. Baina, bueno, ongi bestela, usue, azken saiotikona, zer moduz? Azken saiotikona, iazagertatu den, bizitzen, bueno, ongi, karri garrunen komentatzeko aurreko saioa hasi genuen nire gurasoen etxeko mazapanak aipatzen eta saio hortan nolabait botan ion galdera bat amari, esan ez bezala, ama, gero esadazu ia mazapanik badugun edo ez. Bai. Eta erantzun zidan WhatsAppez biharamunean, eta horrela jakin nuen, bueno, entzun zuela podcasta, orduan, gohartu bueno. Naiz, aplikatu nahi balin baduzu, jakiteko ja norbaitek aditu duen edo ez, babota hemen, mezuren vale, bat. Eta galdera, ba, erantzute malin badizute baita, bestera zuten entzun, olako estrategia da. Osongi, osongi, erabiko dut, ba. Edena markatu gane, aber, beti korapietzen naiz eta bueltan galdera zizut egiten beti, zemo zaudezu. Ba ongi, mazapanak aipatzen hasita eta bueno, guberriak ez da. Ni nago pixkat nahasita udaberriko giro honekin, pixkat kezkatuta berez, baina liberean gustora ze oso ozbera naiz eta gainera aprobetxatzen ari naiz, ba mendira joateko eta horrek beti alaitzen du bat. Zer da hori, ane itorpen bat, ala moskio kanpaina ari zara egiten, hola, mendia aipatuta, bueno, pistaren bate-maten. Hortxe utziko dugu. Hortxe utziko dugu horrengoz? Venga, bai. Aurrera orduan. Aurrera. Berria FM. Berriako podcast feminista. Opalea! Berria FM. Prentsa irakurketa ere, dei genie zaioke tartetxo honi, ez? Bai, eta niri asko gustatzen zait irratian hori egiten dutenean, egunkariak hartu eta komentatu, eta, por cierto, nik Euskal Herria irratiaren aditzen dut goizero, hasten dira egunkariak titularrak, azaleko argazkiak komentatzen, bai. Eta maite dut hori. Bai, nire, bai, noski goizero entzuten dut, eta bueno, hori ere hemendik bertatik egiten dute, goraziko dugu Euskal Herria irratiaren estudiotik grabatzen dugula Berria FM. Hori beti bai, eta eskerronez, beti dena dela. Baina, bueno, prensa irakurketa, eta berazane, ze ekarri duzu azken asteotako titularretatik, edo txioetatik, edo bizitzatik, nik badakart, zerbait, zuk zer? Ba, inoiz esan dut nahiko analogikoa naizela, ez? Ba, urtarrilaren 23ko egunkaria ekarri dut nirekin, fisikoki, eta, bueno, ekarri dut preseski honetarako. Azalean, hau irakurtzitekeen egun hartan. Zeregin handia dago Andreen ordezkaritza politiko, sozial eta ekonomikoan. Sinatua Miren Elgarresta. Sinatua alegia berak esan ezela ez da Miren Elgarrestak alegia 2022ko urritik emakundeko zuzendaria denak. Hori da, Euskal Autonomia Erkidegoko berdintasun legea onartu zen garaitik dabil karguan Elgarresta. Eta zer dio, aipatuzun, hortaz gain, zer dio Elgarrestak, ba? Ekarriko zenuen zerbaiten gatik. Bai, bai, gauza asko esan ditu jakina, baina ez zindena ona ekarri eta aukeratu behar, Berriako kazetari Maite Asensiok egin ziolako elkarrezketa Elgarrestari, eta... Ah, bueno, barkatu, edizu moztu nahi, baina parentesi bat, entzulea ohartzen hasia izanen da, askotan aipatzen dugula eta aipatuko dugula nik uste. Maite Asensio, kazetaria, bai. Mila esker Maite, ari baldin bazara entzuten behitu lenguarekin lotuta. Lana okerxago ginen bazenu, ba, kasoz genuke karriko zure lana, baina zaila atzen dizu, diguzu, guzuk guri. Oso zail bai, beraz, eskerrik asko Maite, eta horregatik, ba, oberena, orain aipatu behar dudan elkarrizketa osorik irakurtzea, baina tira, ona hemen pilulatxo batzuk. Azimarratu ere karri duzuan, Bai, honben, ez nahazteko. Analogikoa bai. Bai, esan dakoa, pare bat kontu baizik ez dira, bat, onako hau. Maitek onakoa galdetu zion. Greban asko kritikatu da zaintza zerbitzuen privatizazioa.
Besteak beste zaharetxeak enpresen esku utzi dira eta sarri multinazionalen edo funts pruteren esku. Hoiek publifikatzeko premia ikusten duzu? Eta erantzuna hauxe. Nabardura hoietan ez naiz sartuko. Herri itunean lidergo publiko komunitarioa ezarrita dagoenean horrela ulertzen da. Gainera, hirugarren sektoriak sekulako pisua dauka zaintzan. Paradigma aldaketa horretara joateko bidea egin behar da. Nabarduretan zeintzuek parte hartu behar duten? Nazioartean zaintzen aldeko aliantza globalean enpresa pribatuak ere sartzen dira. Ze pisurekin hori ez dut nik zehaztuko, baina garbi dugu erakundeek hartu behar dutela zaintzaren lidergoa. Nabardura horietan ez dira sartuko, dio Elgarrestak. Bueno, ba, nabardura bada importantea batzutan, ez da? Bai. Egiari zor hori izan dut, eta zakit. Bueno, besterik gabe, aipatuko nuke oraingoz, ba, nahiko uzkur ikusten duela erantzunean Elgarresta. Nire gusturako, eh? Bai, ba, beitu. Segidan beste hau etorri zen, Asensiok galdera hau erantzita, por cierto, ze importanteak, zehaztapenak eskatzeko galderak, hoiei esker lortzen dira askotan informazio argigarrienak, bueno, eta horrelakoetarako bai behar izaten dela kazetaria bereziki erne, egotea ez da? Bai, eskerrak. Eta bueno, hau zen galdera. Erakundeen lidergo hori ez alda galtzen zerbitzuak enpresa pribatuek kudeatzen dituztenean? Hori Asensioren galdera eta Elkarrestak zer erantzun? Ba, ez duela uste alakorik. Alegia, zerbitzuak enpresa pribatuek kudeatu arren, ez ez, erakundeek ez dutela galtzen kontrola. Bueno, ez dut gaur ganoraz horri erantzuterik, prestatuko nuke erantzun hoe bat, baina behintzat aitortuko dut, ba, kirrinka egin didala erantzun horrek. Besteren batean sakonduko nuke gustora, eta dena dela beste azpimarra batzuk ere, badituzu ez, dane? Zer dugu? Zer gehiago badugu. Bitu, alardeari buruzko adierazpenak ere iruditu zaizki eta adierazgarriak, batez ere testu ingurua edo aurrekariak aintzat hartuta. Asensiok ederki gogoratzen duenez, Elgarresta iaz joan zen lehenbiziko aldiz Irunera eta Hondarribira alarde parekideak ikustera, hau da 2023an. Ordea, Gipuzkoako berdintasun zuzendari izan zen urteetan, sekula ez zen joan desfiletara. Elgarrestak elkarrizketan adierazten duenez, emakundek garbi du bere helburua. Emakumeek herriko jaietan eta ospakizunetan berdintasunez parte hartzea. Galdetuta emakundek edo aldundiak udalekin egindako lanaz, erantzuna izan zen berak dakiela lanean aritu direla udalarekin eta, baina lan horren emaitza zein den udalari galdetu beharko zaiola. Eta azkenik, alardeak publikoak izateak gatazka konpontzeko bide bat izan daitekeen galdetu zion Asensiok, eta Elgarrestak erantzu zuen haiek erabaki beharko zutela, zehazki esan zuen ni ez naiz sartuko udalen eskumenetan. Ba, oso zuhurra da, Elgarresta, ez da? Bai, beste adjetibo batzuk ere aipatzen aldira, baina zuhurra, bai, oraingoz alaxe. Dena dela, ziur nago berak ere guk bezala buruan duela atzerako kontaketa, ze bost hilabete eskas falta dira alarderako, irungorako, bueno, ikusiko dugu zer nola gertatzen den. Bueno, ikusiko dugu eta gainera ziur naiz aldez aurretik ere landuko dugula gaia berri FM-en, datozen bost hilabeteetan, bai, eguna iritsi aurretik, seguro. Eta orain, bueno, nik ere karri dut, esan dizu zerbait ekarri dudala, azken asteotakoa, Hilberritxo bat, orain, goxo-goxo dena dela. Bai. Zesaio, hasi dugu esanez, autokiona dela mezuak bidaltzeko, galderak egiteko, eta gero amak erantzuten dizula. Bueno, hortaz aparte, bada omentzeko tokiona ere, omentzeko, edo agurresateko, edo eskerrak emateko. Eta guk, Maite Idirini emanen dizkigu eskerrak, urtarrilaren 20an hil baitzen, 80 urterekin, labur eginen dugu, baina esan bezala, ba, kariño handiz. Bai, ala merezi duelako. Bai, hain zuzen ere, ba, horregatik, merezi duelako. Ez dakienarentzat, edo dakienak gogoratu dezan, Euskal Kantagintza berriko ahotsetako bat izan zen Idirin, dudarik gabe, Ugaon Bizkaian jaioa bera, 1943 urtean, bizialdian Euskararen eta feminismoaren alde jardun zuen batik bat, grinez. Besteak beste, frankismopeko urteetan euskal kulturaren aldeko jardunaren albokalteak ere jasan zituen Idirinek, izatez arrazi politikoak zirela medio Baionara jo zuen lehenik eta Parisen eman zituen urte batzuk gero, eta 1973an itzuli zen Euskal Herrira gero. Haren hainbat obra aipagen itzake, baina bada bat heriotzaren berri jakin zenez geroztik, ba, bolo-bolo da bilena askoren ahotan, Aizpatasuna izeneko diskoa da hori, 1979an kaleratua. Adituko dugu Aizpatasuna izeneko kantua.
Zukane bazenekien ainaspaldi erabili zuela Idirinek hitz hori, aizpatasuna? Ba ez, egia esan ez, eta aitortuko dut hain justu ere eriotzaren ondotik eginiko adierazpenei esker izan dudala horren berri azken aldian. Ba, bai, hain justu ere, Itxaro Borda idazlea izan da horietako bat, ari buruz mintzatu denetako bat, eriotzaren biharamunean Idirin eskainitako testu bat idatzi zuen berria egunkarian agartzedin, izenburua hauxe, aizpatasunaren aizea. Eta Itxaro, zuri utziko dizugu parte bat leitu dezazun. Kanpoko hotzari alako zaflako hormatuak gehitu dio Maite Idirinen hilberriak. Gure kulturaren eta partikularki kantugintzaren sorburuetarat eramaiten gaitu Bizkaita gabeslaria aipatzeak berak. Memoria lantzen ez gara biziki trebe. Gitarra txartxoak lepoan zintzilik, bazterrak arrotzen zebiltzan ez ditxu eta Maite Idirin demagun kasika antziak ditugulako. Frankismoaren eta euskal gizarte gizontiagaren garaiak ziren. 1978ko urtea zen, Maite Idirinek aizpatasuna tituluarekiko diskua atera zuenean, eta gaurkoan sororitate hitzarekin jogatzen dugun kontzeptu feminista horren egalpean elkartasunera deitzen gintuen, elkartasun samugerat. Oartzen naiz, Maite Idirin ibilizela beti besteak baino urratx bat aintzinago. Nire aitaren etxea arrestiagaren blues samina izan, alaberanduago kantamolde klasikoa lantzen hasi zenean. Izarrak ez dira sekula itzaltzen. Zegoz egin dugun bidea batetik bestera, eh? Bai, pentsatzen hasian nintzen nila gehiagotan ekarri beharko genukela Idirin ona, eta arekin jakina ba aizpatasunarena, ez da? Bai, orain artez naiz izan hain kontziente, baina aizpatasuna aipatu izana oso ongi dator gure gaurko beste gai honi harrera egiteko. Bai, baina bueno, gila esan spoiler txiki bat ere egin dugu sarreran, ez? Bai. Naiz eta uste dudan, igual ez dela aski jendeak asmatzeko, zein den orain mintzagaia. Egia da, ala ere betikoa ba, gogoan izan jendeak ja irakurriko zuela saioaren izena. Bai, eta izan buruarekin gauza asko asmatzen dira, baliteke. Bai, beraz behitu, zurian beltz arituko gara, apurka bada ere. Izan ere, gaur egun, gailurretan izan gaitun erakusketa ibiltaria ikusgai dago Iruñeko planetarioan, 1924tik gaurdaino bidea aurratu duten Euskal Herriko emakume alpinista eta eskalatzaile aitzindariei buruzkoa da. Euskal Herriko emakumeek mendian egin duten bidea ikusarazteko helburua du beraz, gizarteak nola baintzatu dituen eta ze urrats egin dituzten ezagutzera ematea ere bai, beraz. Eta zehazki, Euskal Herriko Mendi Federazioaren mendeurreneko lehenbiziko ekitaldia da hori, eta tira, ohar bat entzule, otsailaren 8ra arte egonen da ikusgai Iruñan, baina lasai, ze gainera gero beste toki batzuetara ere mugituko da. Eta izanen duzue beste toki batzutan ere ikusteko aukera. Baina gainera, gutxi balitz, Ansoainen mendiastea ere egin dute berriki, eta hainbat emakumen mendizalaren hitzaldiak ere izan ditugu bertan. Beraz, nola ez genuen ba aprobetxatuko, aitzakia hori onako, ez da? Ni pozarren horrela egia esan, plan ederra iruditzen zait, mendizaletasunaren historian emakumeek egindako bideaz hitz egitea, bai. Beti da plazerra, eta plazer baduzu entzule, beraz, aditu, izen asko bildu baititugu zuentzat. Eta hor, bueno, pistatxo bat, aizea Himalaian horrela aditzen da, ala dugu grabatua. Emakumeen alpinismoaren historia 1808an hasi zen, ala esan dezakegu behintzat, urte hartan Magi Pagadi frantziarrak Europako mendirik garaien eskalatu zuen, Mont Blanc. Garaiko arau guztiei aurreginez, 4800 metroko gailur hartara ailegatu zen lehenbiziko emakumea izan zen. Eta bitxikeria bat, diotenez, haren jaioterriko beste emakume batzuek galdetu ziotenean zertarako egin nahi zuen horrelako zerbait, berak erantzun zien, proba zezatela, eta horrela beren kabuz ulertuko zutela zergatik zertarako. Eta, egina zioten kasu? Bueno, haiek ez dakigu, kasu egin zioten, baina besteren batek bai, egin zion kasu behintzat. Izan ere, Alpeetan izan zen hori, eta mendilerro berean, lorpen esanguratsua egin zuen ondotik, Lucy Walker, britainiarrak. Lehenbizikoa izan zen, Zerbino mendia eskalatzen, 1861an.
eta egon, ze datu asko ditugu, eta hemen beste bat, importantea oso. Himalaiari dagokionez, berriz, Fanny Borikman estatu batuarra izan zen 7000 metrotara heldu zen aurrenekoa. Karakoromun igota 1889. Bide urratzaileak aipatzen hasi gara eta mendigoera berezi bat ere gogoratu nahiko genuke, aipatu sikiera, polita baita. Ze dagoeneko 20. mendean, 1960an, Italia eta Suitza artean dagoen Monterrosan 100 emakumeen igoera deitzen dena egin zuten. 114 andre italiarrek, 3 suitzarrek eta 2 austriarrek 4000 metrotik gorako mendi baten igoeran parte hartu zuten elkarrekin. Nik ez dut ikusi igoera horren irudirik, bilaketa azkar batean behintzat ez zait agertu, baina zederra izanen den hainbeste emakume ikustea, ez Alpetan mendiak elkarrekin igotzen. Ez duzu aurkitu irudia, baina igual norbaitek aurkituko du, beraz, eta badakigu, bueno, podcast honek balio duela ba, galderak botatzeko, ez bakarrik gure artean, entzuleari ere bai, beraz, entzule, ba, horren berririk balima duzu, ba, urrengo saiorako, ba, bidali guzu, eta erakutsiko dugu zerbait. Hori da, songi. Bueno, baina hau bai, badugula jakitea Everest nork konkistatu zuen badakigu. Lehen emakumea Junko Tabei, Japoniarra izan zen, 1965. Beitu ze, ez jakina naizen, ze Everest ez aparte, beste mendi garai askorik ez pentsa badakidanik, Orain arte behintzat, saio prestatzen bai, ikasi dut, baina lehenago Everest eta... Kabi bai, ez? Hori adibidez bai. Bueno, kabi bai, baina oinarri oinarrizkoa delako, Bestela ez pentsa. Bueno, xue, baina denetik ezin da jakin. Hala ere, jakin ezazu Wanda Rutkiewicz poloniarrak igozuela aurrenekoz, kabi, 1986, gainera, igoera horren ondoren 8000 metrotik gorako beste 7 mendiren gailurrak zapaltzeare lortu zuen, eta bera da, askoren ustez, 20. mendeko alpinistarik handiena. Bueno, ba, ia behintzat izen hori gogoratu dezakedan. Bai, ezakitongi esan dudan, ala esaten den, baina, bueno, izena hoixe bai. Eta, bueno, mendiak ez, baina alpinista batzuk ezagutzen dituzula badakit. Alpinista batzuk, bueno, ba, pasaban bai, ez da. Errez aurreik uste, baina. Normala, munduko alpinista garrantzitsuenez eta errekorrez ari garela, etxera begiratu ere behar dugu eta Edurne pasaban nabarmendu. Tolosako mendizalea izan zen munduko 14.000-koetara igotzen lehena, 2001 zapaldu zuen lehen 8.000-koa eta garaienetik hasi zen gainera Everestetik, 14.-garrena berriz 2010-ean egin zuen, Xisha Pangma errekorra lortuz. Errekorra aipatu eta pena ez dugula ekarri txalo, ez, giro soinua saltzeko efektu hori, baina bueno, txalo bat zuretzat pasaran beti bezala jakina. Hori da. Eta bueno, gainera alako poz bat ematen du Euskal Herrikoak ere horrela azaldu alizateak, ez? Eta, bueno, aipatuko dugu Iruñeko planetarioan dagoen erakusketak xaxatu gaitu, batez ere, eta eskerrak. Izenburua erakusketaren esan dugu dagoeneko, Bai, ez da, baina bueno, badazpada berriz, gailurretan izan gaitun. Izenburu polita, ez da? Ana, hemen buruaz baietz. Ai, oso polita. Ba, bueno. Asko gustatzen zaite. Izenburua beti saia da. Izenburua lortzea saia da. Gauza bat egiten duzunean, ez? Argituko dugu norden hemen agurtu dugu Ana jakina. Orain arte isilik izan dugu, alabearrez, baina listo. Orain bai, ongi etorri, Ana Diez de Ure erakusketako komisarioa. Ze pozazu hemen izatea? Bai, ni ere bai, eskerrik asko komidatzeagatik. Bai, hobezen ja ez da ongi etorri emateta ez dadila bera ere hizketan jakina, batez ere erakusketari buruzkoetan murgiltzekoak baldin bagara, aurrerantzean, badakienarekin hobeki beraz ongi etorriana. Bai, mi esker. Lehenik eta ben behitu aitortuko dugu ana, atentzioa mantzegula, bueno, atentzioa gustatu zitzaigula erakusketaren berri ematen duen kartelak, berak ez da, oso argazki ederra, bai. Eta deigarria agertzen da kartelean. Bai. Oso historia polita gaina du kartel horrek. Bueno, eman dut urte bete argazki erakusketa hau prestatzen eta ikusi nuen lehenengo aldian ja burugatu zitzaidan kartela izango zela. Gainera bere, bueno, kartelan agertzen den familiak erakutsi zidan kartela kutxa batean zegoen gordeta, haiek ezekitenea bere amona mendizalea izan zela, eta bueno, hasieran bakarra, izen bakarra genekien, Manejeles Ziganda. Gero beste hilabete batzuk aztertzen, aldizkari bat ikusi genuen, eta hor topatu genuen bere
zea, mendiko bere laguna, eta zen Maritxu Sorabila, oraindik bizirik, misericordian dago, eta iaia egun urte dauka, oraindik burua oso ona dauka, eta, bueno, pues, berarekin kontaktatu, eta, bueno, pues, ja, puzlea osatu genuen, eta, bueno, historia, kartela polita da, baino kartelaren historia ere oso polita. Bai, egia esan mendiko argazki hauek orokorrean pasada dira, ez? Zora gertzen dira, diozun bezala, Mari Angeles Ziganda eta Maritxu Sorabila, 1950. urtean, Gran Fatxa mendiaren lepoan, gona jantzita eta pioleta eskuetan, eta diozun bezala, bigarren hori Sorabila bizirik dago, eta, bueno, haren begien aurrean igaro da egun urteotako historia, ez da? Euskal Herrikoa, emakumeena, menizaletasuna, beraz, bera izan da aitzindarietako bat, baina ez bakarra. Bai, izan da oso polita zen, gure asmoa ezen bereziki omentzea, gure asmoa zen aztertzea, galderei erantzutea, ez? Baina, topatu genituen emakume hauek, eta azkenean, bueno, dena batera egin dugu, ez? Omentzea, ikustaraztea ere bai, ze hauet denak egon dira izkutuan, ez normalean emakume guztiak historian zehar izkutuak egon gara, egon dira, eta hauek ere bai izkutuan, eta bueno, oso gauza borobila izan da. Gaur, mendian aritu ziren lehen emakume hoietako batzuen izenak ekarri nahi ditugu, eta, bueno, adibide batzuk botatzen joaren gara, eta hoietako bat Pakita Bretos Andueza da, Maritxu Sorabilaren urte berean sortu zen, eta hura ere historiaren lekuko bizietako bat izan da. Ondarretako espetxean preso sartu zuten haren ama, aita fusilatu egin zioten, eta Gernikako bombardaketaren lekuko izan zen. Txiki-txikitatik ikasi behar izan zuen sasian bizitzen, eta muga zeharkatzen lagundu zien dozenaka iheslariri. Mendian ezagutu zuen Angel Oloron senarra ere, haren izeneko Belagoako aterpearen bultzatzaile nagusietakoa, elkarrekin aritu ziren mendian gora eta bera, eta biak ikus ditzakegu erakusketan, ez da? Bai, Pakita Bretos da, bueno, nik kutxunena, ez? Gainera bere historia da 20. mendearen historia ia osoa, ez? Emakume batean. Eta ia 100 urte oraindik mendira joaten, ba hori da harrigarria da bai. Erakusketa honen hasiera izan zen elkarrizketatu nuela Pakita Bretos, elkarrizketatu nuen bere etxean, eta bueno, pues ja sortu zitzaidan mendizaletasunaren historia, emakumeen mendizaletasunaren historia egiteko grina hori. Pakita Bretos, oso balio handiko alpinista da, ez? Gainera mugalaria ere izan zen, oso gaztetik, oso txikia zenean, eta bueno, pues hori da oso historia ederra. Eta zenbat historia eder, eta zenbat izen azaltzen zaizkigun historia hori begira, eta argazkiak aipatuta, egia esan da, aipatu dugulako kartela osatzen duen argazki eder hori, eta Maritxurreta ere ekar genezake gogora, ez da, ze Maritxurreta, bueno, ertz askoko emakumea izan zen, itzultzailea, ilustratzailea, euskaltzailea, argazkilaria, targati diot argazkiena, eta baita mendizalea ere, dakigunez, 7 urte zituela oparetu zion aitak argazki kamera, eta 7000 argazkitik gorako bilduma du bere ibilien lekuko Fidel. Beraz, eta mendi, ikusten da gainera, mendikoak direla argazki horietako asko, hori baitzuen berak, ez? Ies bide nola bait, ez? Eta hori ere bada ondare polita. Claro, pentsa, gerratik, gerra pasata, emakumeen egoera oso txarrera joan zen, eta emakume hauek mendia ikusten zuten askatasuna, ez, bere askatasuna izateko, eta orduan oso momentu berezia da. Mendira joaten zirenak gehienetan ziren emakume eskongabeak, intelektualak, urratzaileak noski, eta batzuk ere aberatzak ziren, ez? Eta Maritxurretak maitatzen zuen mendia, bere familiarekin egon nintzen, eta benetan maitatzen zuen mendia. Eta, bueno, pues hori, ez bakarri Pirineoa, Alpetan ere egon da, eta, bueno, bai, intelektuala.
Hogeigarren mendearen hasieraz ari gara, ez? Gerra aipatu duzu esaterako, baina pixkatatzerago ere joan da, okerez bagaude, hogeigarren mendearen lehen hamarkadetan familia dirudunetako andreak ziren mendira zihoazenak, ondoren errepublika garaian menditaldeak ugaritzen hasi ziren eta emakumeen artean ere hasi zen zabaltzen mendizaletasuna. Dagoeneko aipatu duzu pixka bat, baina bueno, jakinaiko genuke nolakoak izan ziren astapen hauek. Claro, Britania, Frantzia eta Ipar Amerikako emakumeak ja ba, tontorraz asko eta egina zituzten, hemen Euskal Herrian ba, mendizaletasuna berez pixka bat atzerago sortu zen hogeigarren mendearen lehenengo edo bigarren hamarkadatan. Lehenengo emakumeak hori esan dudan bezala beratzak, eskonduak batzuk, adibidez Pilar Larrañaga, irungoa, baina seme alabarik zutenak, intelektualak, eta bueno, emakume bereziak, ez ziren, eta gainera ziren gutxi, gehienetan joaten ziren bikotekidearekin, senarrarekin, eta hori ez. Eta gero ja, bigarren errepublika garaian, pentsa, bigarren errepublika garaian gaudela hemen Euskal Herrian, esango genuke feminismoaren bigarren olatuan, ez? Ja, sufragistak eta boto eskubidean alde, eta bueno, hor ja sortua zegoen emakume, oza, feminismoa, feminismo olatua. Eta nik uste dut horrekin batera ere emakume asko batez ere Euskal Hirietan eta Eibarren, Donostian, Iruñan, Bilbon, olako tokitan ja emakume asko sartu ziren ja sortutak zeuden klubetan. Hasieran bakarri laguntzaile gisa, ez ziren sozioak de facto, ez? Hau gizona bazkide eta bai, bere laguntzaile. Hori da, edo senarra bazkide, edo bai. Anaia bazkide, haiek sartu ziren eta borrokatu zuten ba, eskubide osoz sartzeko modutzeko. Eta bueno, pos hori da, nik esaten dut, emakumeen mendizalitasuna bultzatzeko ze garrantzia izan duten ere mendiko klubak. Uhum. Mendiko klubak, ez? Naiz eta sexismo eta hori ere kutsatua zeuden, nik uste dut baliabide oso nahi izan da emakumeak sartzeko mendian. Gero, frankismo garaian, aipatu duzun bezala, mendia, bueno, askatasun eremu bat zen askorentzat, baina, bueno, esan genezake emakumea garai hartan kasik etxean zokoratua egotera behartzen zutela, besteak beste ba familia zaintzera bideratuta, eta bueno, harrigarria da, edo guri harrigarria egiten zaigu, garai hartako irudietan, ba, emakumeak mendietako gailurretan ikustea. Beraz, nola lortzen zuten hori, aipatu duzu klubak garrantzitsuak zirela? Bai. Baina... Hombre, emakume hoien perfila, ja ez da republika garaiko perfila. Ja, edo ziren abertzaleak, edo komunistak, edo, beste perfil hori ez, izaten da emakumena. Eta era izkutuan joaten ziren mendira. Paquita Bretos joaten zen bere, bueno, ja senarrarekin, baina adibidez Mari Angeles Igandak izkutuan joaten zen. Iaia familiari esan gabe mendira joaten zela, oso praktika debekatua. Bai, klandestina, eske gainera bere familia, eske hau da kartelaren atzean dagoen historia da oso ona, ze bere familiak ezekien mendizalea zela. Eta hor dago gona jantzita gainera ziren joaten praketa, osea praka jantzita joaten ziren gonak, praketan ezin zen eta gainera salatzen zen emakumen zea praka jantzita joaten zirenak eta orduan oso gauzak oso ausartak ziren, ez? Oso ausartak, bai. Eta, bueno, garai hartako beste adibide bat da, Maritxu Bilbao eta Angelina Olano bizkaitarrena, ez da, zuk agian kontatzen aldi guzu, baina
ikusi dugunez, biek bakarrik 1945ean Pirineoetan zeharkaldi bat egin zuten, Saienetik abiatu eta Benaskerainoko bidea egin zuten, eta 11 egunetan 3000 metroko 11 menditara igo ziren. Pentsa, eh? Bai, bai. Bai, nik, ba, eske, hoien historia oso polita da. Gainera, Angelita Olanok, idatzi zuen, kuaderno baten idatzi zuen travesia osoa. Eta, bueno, ba... Eguneroko modura, eh? Bai, eguneroko moduan, saiatu nintzen izladatzen, baina, bueno, azkenean enuen lortu, baina joan zirenten biak, gaina prakamotxetan, ikusten da argazkietan nolaia oso modernoak ziren, prakamotxetan biak, eta bakarri joan ziren, ez? Eta, bueno, pues oso ausartiak. Gainera eskalatzen ere ibili ziren, eskiatzen eta lehenengo domina eman zioten, lehenengo saria emakumeei, haiei eman zitzaien, ba hori, ez, bere bueno, pues travesia eta bere karrera alpinista izateagatik. Bituana, eta badakigu, besteak beste zure erakusketari esker, 70garren eta 80garren hamarkadetan, bueno, lorpen oso esanguratsuak erdiesten hasi zirela, baziren lorpenak aurretik ere, baina bereziki hamarkada horietan, dagoeneko goi mendietan eta izen ugari ditugu, bueno, horren adibide, Pili Ganuza, Trini Kornellana, Amaia Arantzaba, Yolanda Martin, eta erakusketan, Iruñeko erakusketan, aurkezpenean horietako batzuk parte hartu zuten, ezta? Bai. Eta zuk deituta banaka bildu zituzten ba lore sortak, ezta? Bai. Eta esan duzu lehenago grazia egiten ditze, esan duzu berez asmoa etzela omentzea baizik eta zertzea, baina hori, bueno, omenaldi bat izan zen. Bai, bueno, burugatu zitzaigun azken momentuan hainbeste emakume, hainbeste alpinista bildu genituen hor, ba ahotsa ematea, ze hori da inoiz ez oso zaila, ez zaila ematen ahotsa, aberea bakoitzak zer nahi zuen, zer esan nahi zuen, eta banaka atera, eta oso hitz politak egin zituzten, oso hitz politak esan, eta hori benetan oso polita izan zen. Bai, Trini Kornellana eta Pili Ganuza izan dira gure lehenengo espedizionariak, ez, ba, joanten ziren bakarrak, ez, emakume bakarra Trini Kornellana eta Pili Ganuza ere bai, eta bueno, pues azkenean kriston lorpen handiak egin zituzten. Bakarrak diozu, izan ere oso inguru maskulinoan egin zuten bideo hori, eta pentsatzekoa da beraz, ba bueno, erraza ez zutela izanen, seguro bazituztela bueno, milaka traba, ez da, hain zuzen ere horregatik, gizon mundu batean, bai. Ez da, hamarkada horretan ere gizon mundu batean, ba haiek zirelako, ba, bueno, norma horretatik atera eta alakoak egin zituzten lehenbiziko emakumeak. Bai, bueno, haiek oso zoriontsuak izan ziren biak mendian eta ez zuten trabak ez zituzten ikusten, baina benetan gero sakontzen duzunean pixka base nola joaten ziren, adibidez Pili Ganuzak ja aurdun zegoenean hilo zen uste dut Akonkaguara edo Kilimanjaro, naiz goratzen ze menditara joan zen, ja ordun zegoela, gero bi alabak izan da, eta bueno, gizartean hori oso, oza, nola esaten da, salatzen zen, oza, kritikatua izaten, ez, bere gaina bere senarrarekin joaten ziren biak, eta bakarrik kritikatzen zuten ama txarra zela, oso gaizki. Ama txarrarena gai bat da gainera. Bai, gai bat da, hori da, eske lehenago eta orain ere, bai, ez, ama txarra zaren, ez, uste dituzulako. Eta mendizuala izateagatik ez, kasu honetan. Karo, eta bueno, bai, hori ere, aipatu izan da, erakusketan, ez, meritu bikoitza izan dutela. Trini Kornellana gainera medikua da, eta bera joaten zen medikua eta alpinista bezala, eta bera kontatuta esaten du, ez dakize menditara ezen ilo, ba, norbait gaixo zegoen eta zaindu behar izan zuen, orduan, bai, hori ere, bueno, pos hori, ez, balore handiko kontua dela, ez? Zaintzailean ere. Bai, hori zaintzailea da, bai, zaintzailea zen, eta bai. Bueno, eta kronologiarekin edo gogoan hartu beharreko izenen zerrendarekin aurrera jarraituz, ez genuke aipatu gabe utzi nahi beste hau. Izan ere, 80ko hamarkadan, besteak beste Miriam García Pascual Tafallarrak urratu zuen bidea. Feminismoaren 3. olatuaren bultzadak eragin handia izan zuen garai hartan, eta orasi ziren Miriam Bera, Monika Serentil eta beste hainbat, emakumen sokaldiak osatu zituzten eta eskalada handiak egin zituzten elkarrekin,
Baina tamalez, Miriam Indiako Meru mendian hil zen, 1980ean, elur jausi batek harrapatuta, 26 urterekin baino ez, bizitza laburra beraz, baina aitzindari garrantzitsu bat izan zen, Ana. Bai, Miriam García, bai, izan zen eskalatzaile handia, gainera bak, ezen bakarrik eskalatzaile idazlea izan zen ere bai, eta nola bizitzen zen mendian eta ze... Bueno, pues bere filosofia ere oso berezia. Nik hori esaten dut, hirugarren olatuaren islada, ez? Nabaritzen da hor, ja, bueno, nabaritzen da parte hartzea handiagoa ja zegoela, emakume gehiago, emakumeak elkarrekin aritzen ziren, eta bueno, aurre pauso handia ematen da. Gainera, Miriam Garciaren kasuan oso garrantzitsua da, zegero, daukagun urrengoa Josune Berezi hartuk, berak elkarrizketa batean esaten du, eskalatzen hasi zen Miriam García ikusi zuelako telebistan Al Filo del Imposible programan, eta bueno, pues erreferenteak izatea ze garrantzitsua den, ez? Ze Trini, adibiz Trini Corneillana edo Pili Ganuzaren kasuan ez zen erreferenterik aurretik ezagutzen zituzten batzuk, hola, bueno, Wanda, bagenekien ez dakizen bat, baina hurbileko erreferenterik ez zegoen. Eta orduan, kasu honetan, Miriam izan da eskalatzailea, idazlea eta erreferentea. Bai, eta hain zuzen ere, 80ko urteetako iraultzaileen ondoren heldu ziren besteak beste, ba, Berezi hartu beraz, zuk aipatu duzun bezala, baina baita ere, ba, Leire Agirre, Patricia Bizkarret, Sonia Casas edo Edurne Pasaban alpinista handiak besteak beste, eta bereziki Berezi harturen eskutik eskaladan eta Pasabanen eskutik Himalaian euskal mendizaletasuna munduaren gailurrera iritsi zen edo iritsi da. Bai, hori da. Bai, aipatu duzu justu ez, eta euskal alpinismoa zaritzean ezinbesteko izena dugu arestian ere aipatu dut, jakina Edurne Pasabanen izena ere ezinbestekoa, noski, eta hori, bueno, uste dut, bintzat izen horrek lortu duzona askok ere bai, baina Pasabanek denek dugu orain kontziente, beranduago etorri zen erreferente hau, eta mendizaletasunaren gailurrean egonda luzeroan, badago oraindik, ez, eta erreferente izan da, eta bada, Pasabanen aipatuta zen horretan da lana, ez, zen horretan du garrantzia egun ere, ba bueno, berak lortutakoek, batez ere, erreferente falta zegoen horretan, ez? Ba, bueno, falta horri kontra egiteko bali izan du bere ekarpenak zalantzarik gabe. Bai, noski, Edurne Pasaban izan da erreferente nagusia, noski munduko erreferente nagusia, baina inguruan ere emakume asko ja zeuden 8000 ilotzen. Bai, bai. Bueno, berak lortu duena da erraldoia lortu duena, eta nik uste dut horregatik aipatzen dut Himalaias maitemindutako alpinista badela. Hori aipatuko nuke, eta jo, garai horretan Euskal Herriko alpinismoa punta-puntako alpinismo geundela, eta hori ere nik uste dut, ba, emakumeak izateagatik ez da behar den bezala baloratu. Ez da behar den bezala. Gero, alpinisten artean, emakumean alpinisten artean, ez dago dibismo hori. Ez daki gizonekin ja naiz hartuko, baina denek eman dituzte bere argazkiak, denak posi daude, genealogia hori, Pasaban adibidez badakite emozionatu zela bideoan ikustea, hainbat emakume aurretik eta atzera, ez? Nola, genealogia hori gozo importantea da. Aipatu duzu ez gizonak, pozik, eta egia da, Pasabanek egin duen beste ekarpenetako bat izan dela, ba bueno, ausartu ez dakit ausarta dene hitza, baina, bueno, egin du urrats bat, eta erakutsi du, ba, mendizale famatu, referentizate horren alde gogorra ere aipatu izan du. Ez da, baino gehiagotan, eta ikusarazi du, bai, bueno, sosun metalarekin lotutako gaitzak, eta jasandako presioaren bueno, salaketa edo adierazi du hori guztia ere, ez da, alde ilun hori ere bai, eta, bueno, nolabait esleitu diogulako edo ematen duelako badagokiola ardura bat, ez da, eta horren alde iluna ere esplikatu izan du Pasabanek, eta hori bada importantea, ez da. Bai, eske Pasaban ez da bakarrik erreferentea 8000 guztiak indituelako, erreferentea da nola egin ditu eta ze ausarti izan den, ba,
ahuldade denok ditugun, ahuldade horiek ere ikustarazteko, ez? Eta bai, hori ere, bai, bueno, meritu handiko zea dela, ez? Aitortuko diogu hori ere, eta behitu, bueno, aipatu dugu inguru, bueno, maskulino honetan, ba, are eta traba gehiago dituztela nizale emakume jakina, paternalismo ere aipatu izan du, baina gehiagotan pasabanek, ez da, giro horretan dagoen paternalismo nabarmena. Eta, bueno, beste ahots bat ere bildu dugu, eta arestian aipatu dugu Patrizia Bizkarret, berak hau azaldu digu, bueno, bizitakoaren inguruan, hoxe dugu entzun. Nirentzat, bueno, hasieran bai, hasirintzen eskalatzen eta alpinismo egiten, bai egia da, ba, bueno, nire iritzia ez da hartzen oso serioan, no? Beti zen, ba, bueno, bai, izaten duzu, baina, eta, bueno, gero urtean pasata gero, ba, bai, azkenean hartu du ja nire erabakia, no, nola egin dugu gauzak, edo ze materiala eraman, eta hori, eta sentitzen dut beti, ba, paternalismo pixka nire inguruan, eta, bueno, hasieran azertzen naiz horrelako gauzeki, baina orain ja ez. Aipatzen du paternalismoa eta kasurik ez diotela egiten gehiegi, ezta. Bai, hori da. Hori da normala, bai. Askotan ez gara konturatzen, ez? Mikromatxismo hoiek arlo guztietan daude, mendizaletasunean ere bai. Eta, bueno, nik uste dut, aber salatu behar dira gauza hoiek eta berea belaunaldi berriekin ere gauza hoiek ez diren gertatzen. Nik uste dut orain nik laugarren olatua deitzen dio, alpinismoen laugarren olatua, laugarren feminismoarekin hola ez harremanetan jarrita, emakume hoiek ikusten ditut ja kontziente dire, eta bueno, feministak ere bai dira, eta bueno, pues hori gauza hoiek hobetzen joango dira, ez? Laugarren olatua aipatu duzu, eta bueno, indartxu datorrela baiestatu daiteke, ez? Izen batzuk aipatzearen, ba, Maialen Rojo, Uxue Loizu edo Amaia Segurola daude nabarmenen artean, momentu honetan, baino asko dira, bai emakume eskalatzaile alpinistak, baita mendian korrika dabiltzanak ere. Bai, bakarrik, bueno, claro, ja laugarren olatuarekin ja ingenezak beste argazkierak uzketa. Bai. Asko gelditu dira kanpoan eta gaina super oso onak eta bakarrik egin dut olako pintzelada bat, ez? Hiru lau emakume, gero Malenosa korrikalari oso gaztea eta gero Alperrak ere bada emakume osaturiko mendiko zea talde bat Alperrak eta hoiek ere aipatu nahi izan ditut, ze hoiek ere gauza berezia da, adibidez Britania hundian eta Ipar Amerikan berehala sortu ziren emakume osaturiko alpinista taldeak, baino ona, bueno, ba, Euskal Herrian orain iaia duela 20 urte sortutakoa lehena, eta bueno, pues hori, horregatik aipatu dut. Eta bueno, aurrekoek emandako erraldoien pausoen ondoren heldu dira hauek guztiak, eta erreferenten gaira itzulita, hain zuzen horri buruz galdetu diogu dagoeneko aipatu dugun Uxue Loizuri, eta behitu, hau zer antzun digu. Ba, egia esan ez ditut izan referente femenino gehiegi, baina oso garrantzitsuak direla uste dut. Nik nire familiatik hasita, ez, nire ama, berarekin ezin nintzela ikastolako menditaldean mendira jaten, edo pues, amaia nire laguna, ez, berarekin ezin nintzela ere mendira jaten Nafarroako taldean, ose, ginenean elkarrekin, nire taldeko orain entrenatzailea, ikusten duzula nola bera bakarrik, ez, bera hasitzenen orain goimaiako, mendiko goimaiako gida da, eta nola ireki duen hor bere bidea, bakarrik egonda oso garrantzitsua da. Eta ere, ikusi ahal izatea noraino iritsi zaitezkeen, ze beti dira gizonezkoak hor. Normalean telebizna ateratzen direnak, revistetan, notizietan, gero eta emakume gehiago ikusten dira, baina holako bat ikusten zuen, ez duzu, jo, ez, nik igual ere egin dezaket hori, edo a otro nivel, baina motivazioa, kristo motivazioa ematen dizu. Polita odia, ez da? Eta esatea, bueno, eskerronez dio, ez da? Bai, Uxue Loizu bai gaina bombera da, eta bomberotan ere bai. Behar dira emakumeak. Hor ere bide urratzaile. Bai, hori da, bai, osongi egiten du. Beraz, zana bai estatu daiteke euskal alpinismoak, eta konkretuki femeninoak orainaldi eta etorkizun oparoa duela.
etorkizuna ere bai, ez da, orduan. Bai, oparoa dauka, bai, nik gainera bukaeran, bukatzen dute erakusketa esaldi batekin, ez da, emakume alpinismo femenino ez da, eta alpinismoa, ze, beti literatura femeninoa esaten dugunean, be maiako literatura bezala, eta alpinismoan ere, alpinismoak esaten dugunean femeninoa ere, kokatzen dugu jerarkikoki bean, ez? Eta horregatik esaten dut, hau ez da, hau da alpinismo handia da, ez? Eta, bueno, pues hori, benetan sinestu behar dugu gure burua, eta egiten du, hemen Euskal Herrian egiten den alpinismoa, emakume egiten duten alpinismoa da, goi maiakoa. Eta pentsatzen dut jarraituko dela hola izaten. Da behitu, bukatzeko, bueno, esaten dugu, Uxue Loizuk audio batez, bi bidali dizkigula, eta hori modu polita da sola saldia bukatzen hasteko, entzungo dugu eta gero komentatu. Azkeneko aldietan, azkeneko urteotan, antolatu nire bizia mendiaren inguruan, eta horrek ematen dizkit ilusioak, motivazioak, helburuak, batzutan tristura, nahi baino gehiagotan, azkenean, beldurra, rabia ere, baina ematen dita aukera, o eman dita aukera nire burua ezagutzeko, orain itzen eraikitzeko, ematen dila saitasuna behar dudanean ere, ez dakit, ematen digu, nik uste dugula, duguna baino gehiago. Eta nahi ez dut imaginatzen nire bizia mendiri gabe. Sentimendu asko aipatu ditu eta oso ezberdinak. Bai, erakusketaren inaugurazioan Piliganuzak esan zuen gauza bat eta jo geltu ginen denok, berak esan zuen bere biziko gauzarik handiena mendia zela. Bueno, pues hori ere Uxuek ere esaten du, ez? Hori gauza handia da, ez? Zer ematen digu mendiak, emakumeentzat ere zer den alpinismoa, eta bueno, pues hori entzutea oso polita da, ez? Zuriana historialaria bazarelako, baina mendizalea ere bazara. Bai, eta bai. Ari zara, ez da pluralean esanez, zemat ematen digun, baina nahi nizuka galdetu atrebentzia handia espada, bazuri zematen dizun mendiak, preseski zuri. Bueno, mira, niri mandit lagun asko, gehienak, lagun gehienak mendian egin ditut, bikotekideare bai, eta bueno, pues ia dena ez, gauzak importantenak, eta gainera asko gozatzen dut mendia joate, eta bueno, jarraituko dut. Ba, behitu lehen, hitz egin dugu Miriam García Pascual eskalatzaile tafaiarrari buruz, argi dugu mendiak asko ematen ziola berari ere, haren egunerokoetatko testuak oinarri hartuta, Desnibelek Bajamuna Estrella liburu argitaratu zuen, euskaraz ere badago, Eman Izar bat. Eta bueno, bukatzeko liburu horren zatitxo bat pare bat esaldi irakurriko ditugu. Pentsatzen duzu nonote dagoen ausardia, eta ez da bidaia bat egiteko edo mendi bat eskalatzeko indarra. Maite dituzunen konpainiari, haien maitasunari, haien samurtasunari berriz uko egitea da ausardia. Baina bizitza hemen dago, eta askatasunaren prezioa bakardadea da, eta txori izatearen prezioa haizearen esklabotza. Txori jaio nintzen, eta inbidiaz egiten dietso lurrean zoriontsu bizi direnei. Bai, Miriam García oso berezia zen, gaine ezagutu nuen nik, eta bai, eta bueno, bai, ia da bere nortasuna isladatzen da, oso ongi isladatzen da idazten zuen liburuan, idatzi zuen liburuan, eta bai oso bere galera oso txarra izan zen, bai, gainera hori, etorkizun handiko eskalatzailea, bai. Zepolita den niri txori jaio nintzen, ez da? Eta inbidiaz egiten diet sol urrean zoriontsu bizi diren nahi hori. Sali horrekin ni gelditu nintzen garaian. Bai. Eske benetan zen olakoa, bai. Bere, oza, ez da, bai, gainera erakusketan, bueno, etorri zen bere familia, eta bueno, izan zen oso momento tristea, baina erakusketan bere argazkia daukagu, eta sartzen zarenean, aretoan, egiten duzuela begirada bat, eta bere aurpegi ikusten da.
karisma hundiko emakumea izan zen. Eta benetan, bueno, pues hori, ez? Pena hundia, bai. Ba, pena bai, baina aitortuko dut oso modu polita iruditzen zaidala solasaldi hau bukatzeko, ez da? Bueno, aitortza egitea, Miriam García Pascuali, oroitzeko bai, eginikoa, eta bueno, biltzeko, bai, patu ditugun horien guztien bide beretik aritu zelako, bera ere. Beraz? Ba, hemen utziko dugu. Bai, penez, baina. Bai, luze jarraitu genezake, baina hemen utziko dugu. Eskerrik asko, Ana, benetan, euskal alpinismoaren historiako gailurrean gelditu diren izenetako batzuk gogora ekartzen laguntzeagatik, eta bueno, gomendioa eginen dugu hemendik erakusketa ikustera joateko, eta gogoraraziko dugu otsailaren 8 arte dagoela ikusgai, eta ondoren ba beste toki batzuetara mugituko dela. Oso ongi, mi esker zuei ere bai. Mi esker. Bai. Urrengora arte. Vale, agur. Zer zabiltza usue, apuntea gerre pasatzen? Kontatzen, zenbat izen aipatu ditugun gaur, baina pozpozikaren ez errepasatzen, Bai, ba, mordoa, egia esan. Horrela, aipatuko ditugu batzuk nahi baduzu. Buruz, baina... Bai, esteak beste, Maritxu Bilbao, Angelita Olano, Noski Edurne Pasaban... Hasieran aipatu dugu Maritxu Urreta, bai. Eta, hemen dut, a ber, Leire Agirre, Junko Tabei, barkatu. Fanny Waringman. Eta Uxu Eloizu, jakina. Eta, nola ez, Ana Diez de gure. Noski, hori da. Askoz gehiago ere baditugu, baina bueno, buruz hauek. Hori da. Entzun duzu edagoneko. Hori guztiei, izen aipatu ditugunei eta aipatu ez ditugunei eskerrik asko guztiei. Bai, mi esker eta baita zuri ere entzule, hemendik bi astera izanen gara berriz, betiko moduan, beraz, ba, bitartean jaso besarkada bat. Bai, muso handi bat eta urrengo saioan izanen gaitun. Hori da.